Lasai estatuak ordaintzen duela. Hori da pixka bat esaten zaiguna, eta gezurra da. Gezurra da albo kalteak daudelako, eta gezurra da baita diruz hitz egiten. Albo kalteak zeintzuk dira? Aldirikoak, esan dut lehen. Eta ez bakarrik metaforikoki, gainberan daude literalki ere. Gaur eguerdian, egonda Luisi bat Gabirian, Irun brinkolatrenaren gainean. Eta zorionez ez da zauriturik egon. Baina egunero daude mantenimendu eskasa dela eta arazoak linea horietan. Eta dena da, kupoaren dirua abiadura handiko trenera sartzen delako. Eta gainera esaten dut diruz ere gezurra dela, gutxienez ez da guztiz egia, zeren eta zati bat finantzazio propiokoa da. Enkomiendetan, 2006koan eta 2017koan, eta imaginatzen dut orain ere sinatuko dena, ze ez dugu akordiorik ikusi, esaten da, bakarrik deskontatzen dela kupotik, zuzenean obraren ejekuzioan sartzen den dirua. Beraz, proiektuak idazteko dirua hori ez da deskontatzen kupotik. Desjabetzeak egiteko asistentzia teknikoak ez dira deskontatzen kupotik, eta obra zuzendaritzak ez dira deskontatzen kupotik. Badakizue hori guztia zenbat izan den orain artean daukagun enkomiendan? Alegia, bakarrik Gipuzkoako tartean, non 1.900 euro ia gastatuta daramatzagun? 200 milioi euro. Arriolak berak esandakoa erantzun idatzi batean. 200 milioi euro 1.900etik, 110. 110 ez da deskontatzen kupotik. Asko da, gutxi da, ez dakit, baino gezurra da, dana deskontatzen dela kupotik. Eta beraz, ezaiguzue, orain enkomienda zabaldu dezuela geltokiak egiteko, horrek zenbat suposatuko dio Euskal Hiritarrari? Zenbat diru? Ze, karo, baldin badira 800 milioi euro geltoki bakoitza gutxi gora bera, eta erdia ja hemengo instituzioek ordainduko badute, bueno, kenduta Bizkaiko Foru Aldundia, ze Bizkaiko Foru Aldundia eskakeatu da, pasaden asteko iragarpenean ere, etzan inondikan agertzen, azalpenean. Beraz, Arabako Aldundiak, Gasteizko eta Bilboko udalek eta Jaurlaritzak ordainduko dute 1.600 milioi hoien erdia zuzenean, hori ez da deskontatuko kupotik, eta beste erditik 110 guk ordainduko dugu, alegia 80 milioi dena ondo baldin badoa. Beraz, gutxienez, izango dira 800 eta 80 milioi euro Euskal Hiritarrek ordaindu beharko dutena zuzenean. Bukatuko dut irakurtzen aipu bat oso ondo laburbiltzen duena gure iritzia, eta ez da gurea. Pasaden asteko iragarpenean, iragarpen ustez historikoan, iragarpen propagandistiko horretan, egon zen persona batek, EAJ ordezkari batek egindakoa da, isil-isilik egon zena pasaden astean. Horra bere aipua. ¿Cuándo vamos a poder disponer de una infraestructura en la que hemos gastado tantas energías y tanto dinero y que ahora es, pues, poco menos que un bidegorri? Un bidegorri, para que me entiendan los oyentes, es una ruta de bicicletas, una carretera de bicicletas, porque las vías no están puestas, los trenes no funcionan por ahí, tenemos hecho todo el tramo guipuzcoano, pero no hay unión con el tramo vizcaíno, no tenemos unión con la meseta, bien hecha, con Burgos. Esto es un auténtico desastre. Un auténtico desastre ha sido lo del tren.